hasiko gara, arratsaldeon, ongi etorri danoi, eskerrik asko. Gaur gatoz hemen Gabriel Korta Arkarteren azkeneko liburua aurkeztera. Azkeneko liburu honen izenburua da Elurra galtza motzetan, eta gero berak esplikatuko digu, zergatik jarri dion izenburu hori, neko izenburu berezia, hola pixka bat surrealista esaten du berak. Hori berak esango digu, zergatik eta nola idatzi duen hori. Eta, nik aurkezpen txiki bat ingo dut Gabrielena, berarena. 1991an Errenterian jaioa da, eta lehenengo liburua 1980an argitaratu zuen, Isiletik, gero 86an Okaranak, handik urte mordoxa batera 2002an Harri hautsiak, eta gero bere lehenengo liburuak biltzen dituen laugarrenak 2010an. Eta bi urteren buruan atera du gaur aurkezten duguna Elurra galtza motzetan. Orduan, hoi edia Gabrielen liburuak, 5 liburu etzi ditu. Eta, ni ez naiz asko luzatuko aurkezpenean, bakarrik, esan nahi nuke, pixka bat hausnarketa eginda testu laburrak dira Gabrielenak. Gutxi grabera kontatu ditut zenbat hitz daukan testu bakoitzak, eta 3 testu mota daude. Batzuk 15 hitz dauzkate, beste batzuk 25, eta beste batzuk 50. Orduan, 15 hitzekin esaten du esan beharrekoa, 25 hitzekin esaten du esan beharrekoa, eta beste batzutan 50 hitzekin esaten du esan beharrekoa. Esango nuke, hitzak, hitz hauek, eta beste batzuk zuek idazten dituzuenak, eta beste batzuk idazten duenak, bi koldo eta austin, eta besteak ere, zerbait idatziko duzu, ez dakit zituet ondo ezautzen, irakurri bintzat bai. Eta, nik bereiztuko nuke, hitz hauek, edo testu laburrak idazten dituen jendea, prozesu bat egiten dula, idazle guztiek, baina bereziki olerkia eta hausnarketa laburrak idazten dituztenak, saiatu nintzen, aste honetan pentsatzen, irudi bat o metafora bat, esplikatzen duna nola prozesu hori nola dan, personala, nondik ateatzen den hitz horiek, ez? Eta, torrez zitzaidan pixka bat, burura, mahatxazalakin nola egiten den alkohola edo, usuela edo orujo edo gana dela, ez? Orduan, mahatxazala uzten badegu hor baztar baten, denborakin usteldu egiten da eta hortik galdu egiten da, ez? Baina, alanbike baten sartuta, berotuta eta hortik atatzen da, destilatuta atatzen da usuela, eta hori ez da galtzen, horrek iraun egiten du, konserbatzeko. Orduan, hausnarketa bezala, pentsatu nuen, irauteko transformatu behar da. Ez bazea transformatzen, ez bada mahatxa transformatzen, ez zindu iraun. Berdina gertatzen da janari gehienekin. Baino marian ez badu zehatzen, galdu egiten da, edo arraiak azitzen ez bada, baita ere galdu egiten da. Orduan, nahi badugu irautea, o mermeladak eta hori dana. Orduan, irautea nahi badugu transformazioa beharrezkoa da, bestela ez du irauten. Momentuan freskoan konsumitzen da, baina galdu egiten da. Orduan, hitzak ere berdin. Gaur haitzen ditugu hemen hitzak, o telebistatik, edo kantuak, edo dana dela, baina barrura sartzen dira hitz horiek eta ikusten ditugun gauzak egunero, gertaerak eta sufrimenduak eta sensazioak, emozioak eta hori danak, hori danok jasotzen ditugu. Hortan danok berdintsuak, baina nun dago diferentzia, nun dago olerkaria, nun dago filosofa, nun dago pentsatzen duen persona hori edo hitz horiek ateatzen dituenak, hortan bereizten dira bestetatik. Poetak edo idazleak edo ez dira 190 gizartean, dira 0,0. Orduan, nik pixka bat ikusten dudana da, pertsona hauek sensibilidade edo sentibiratasun berezi badaukaten pertsona hauek, barrura sartzen dituzten hitzak bihurtzen dituztela hitz. Hau da, sartutako hitzak bihurtzen dira hitz-hitzak.
Orduan, karo, 1000 hitz sartzen badia, ateatzen dira bakarrik 10. Baina 10 horiek dira onak, hitz onak, ondo pentsatutakoak, egokiak, eta gainea, bainu Maria ja tratamendua badauka. Irauteko prestatuta daude, eta publikatzen dira liburu batean, eta liburuak hori dauka ona, iraun egiten du. Egun urte baino gehiago igual ez du iraungo, zati papelak ez da gita aguantatuko du. Baina behintzat, esan nahi nuke momentuko hitza baino gehiago irauten du, eta, pixka bat hori da. Orduan, nik pixka bat hortara reflexio oso simplea da, baina, hori irutzi zat, ez? Idazleak bere baea dauka, igual novelistak eta bae handi batetik pasata gero ja publikatzen dute, baina olerkariak ez. Olerkariak bae iritsi arte ez ditu bere hitzak hautatzen, eta gero horrekin sortzen du olerkia edo testua. Nik olerki eta poesia hitza ez ditut oin asko erabiltzen, irutzezat pixka bat kutsatuta dauzkagu. Olerkia ikusten dugu gauza arroxa bat ezela, eta hola esan ez, bai, ondo da, baina, eta, gehiago gustatzen pentsamendua, hausnarketa, testu laburra, ez dakit, nik uste hobeto erakusten duela egiten lana, ez? Eta, besterik ez, orduan, bizitako hitzak, Gabrielen Alanbikean, hola mandiot izenburua, eta ja, utziko diot bere hizketan. Eta, espero dut urrengo liburua umoretxoa egin dezala, txistez betetakoa, eta, ni ere paiazo bola gorri batekin etortzea, eta zehose alaiago egitea. Baina oraingoz, gure Gabriel nahiko gizon serioa da, eta, Iñekik esan dizue normaizen, Gabriel Korta naiz, Donostian jaio eta Renterian bizi naiz, edo horretan nahi duzuen bezala. 71 urte ditut, eta eskerrak etortzeagatik, arratzaldeon. Badakit nondik datorkion izena liburu honi. Zeren Vladimir Mayakovskik bere liburu bati lainoa galtzetan jarri zion izena. Vladimir Mayakovski poeta georgiarra zen, jatorriz, poeta futurista zen. Liburu honen izena izan zitekeen mendia elur motzetan. Kukulurra ditzen zaio udaberriko elur motzari ibarrera iristen ez den elurrari. Nik elurra galtza motzetan jarri diot izena paralelotasun bat eginez. Izenburu surrealista. Liburuaren bihotzean besteak besteen garrantzia azpimarratu izan nahi dut. Unibertsoa beste gako bat da liburu honetan. Unibertsoak sortzen didan mirespenagatik gaur dire liburua aurkezten dut. Egun ona niretzako. Eta konsigna bezala bihotzez farra egiteko. Zeren askotan entzuten ditut irratian farrez, baina faltsuak. Ez dira bihotzetik ateratzen. Baizik ateratzen dira, ez dakit, behartuta bezala. Hori da, horrein irakurriko dizkizuet, poe bat. Munduaren egoerak urratzen dit bihotza. Ez da nire gogoa, baina errealitatea gogorra da. Baikorra izan nahi duke. Jakin nahi dut norak garamatza zuen. Nik itzuli nahi dut pikondoaren gerizpera. Epikuroren loratekira. Estigmak askatasuna murrizten du. Harreman ezin ikusizkoak bihurtzen. Baina nire zokolotik diot ezin dutela saiztu munduaren egoera. Maitatzeko garaia. Magnolioak zetarizko eskuetan. Zertarako madarikatu oraina. Zorionekoak maitatzen dutenak, zeren ez baitaude inoiz bakarrik. Orain da maitatzeko garaia. Tximua pentsalari bihurtu zen, zeruak txunditu zuen, unibertsoak liluratu zuen,
hostoak baztertu zituenean. Nire iritzia da, pentsalari orduan bihurtu zela tximua. Ja, hominidua, ez? Gizonaren tankerakoa. Ez dakit horrela izango zen, ez? Baina, tximua pentsalari bihurtu zen, zeruak txunditu zuen, unibertsoak lilotu zuen, hostoak baztertu zituenean. Maite dut gaua, maite dut eguna, maite dut zure begietako tristura. Behar ditut besteak. Ez dago jenderi, tristeak dira jenderi gabeko platzak. Eguzkia arpegian gogoko dutu nehau. Neguko eguzki goxoa, eguzkiaren keinu luzea. Sasietan ez dago lorerik, baina hipokresiarik ebez. Ederra da askatasuna. Sarrailek maite dute erdoila. Zein ederra den askatasuna, libertadi. Txintxerriaren jaia dakart eskuetan, preso batek ihes egin duelako, poliziak bere bila dabiltza hartadian, baina ez dute sekula harrapatuko, gaua dauka bere alde. Amari, bizitzeko banintzen, oi zure zabela, lehen da biziko etxe itsasoe dela. Bizitzeko banintzen, oi zure zabela, kukuak kantatu zuen, ama ehortzi genuenean. Eta horiek, beste batzuek, laburra bezala gaitzitzen da. Adibidez, zaldia trostan, zelaian euriari du, belardia haizetan, iparreko haizeotza, grises tindatuak gizona eta zaldia. Zaldia trostan, gizona korrika, azpian mundua poliki jirabiraka. Buru hau, egunero idazten nuen. Hainbeste zuzenketak egin behar eta berriro errepikatu eta liburu hau irakurriko nuen segurazki gutxinez 20 bider. Eta 20 bider horietan dena diferente ikusi dut. Desberdin, asko gertatuko zaizue liburu bat hartu eta horreko egunean hartu eta diferente ikusten duzu. Desberdin ikusten duzu, ez? Eta beste berriz irakurri eta desberdin. Baina poema berberak dira, berdinak dira. Gabriel ezautzen dudanetik, eta nera kontatutako gauza guztiak, nola psikiatrikoan egon zen, sufrimentu zein momentatako zen, erabaki nuen laguntzea. Animatzen hasi nintzen, eta nirekin parte hartu du, bi elkarrizketatan segure geratian, Koldo Goitia, Gabriel Kortak, Koldo Zubetian ez nizaldirikoa, eta eskertzen diot hori egitea ere, eta nik uste dut triste bizi dena, beti ere animatu behar dela, eta poesiaren ardatza edo niretzako da, izen esanguratsu batzuk idaztea, zentzuarekin eta ritmoa eta rima. Eta bat irakurtzearen Gabriel Kortaren poema Trafikariak. Zuen boterea indarkeri hutsa da, arma trafikariak. Eraso zabitzate munduan, handia da zuen boterea, handia da zuen merkatua. Baina egun batean eroriko da dena. Orduan, pozez beteri dantza egingo dut, eta igurtziko ditut eskuak, jakitsu bat bezala. Zen azkenik izadia aski izango da. Gabrielen oski alegori egiten dio askatasunari. Eta bi edo hiru hitzetan atzi dut, pilatu dut edo ulertu dut, bere poesia giratzen du maitasunari buruz dauka poema bat. Maitasuna duela bakarrik batzuetan. Ez dakit denoren kasuan maitasuna gauza bera den eta handika izaten den, edo beti, edo ze maitasun, edo amaren maitasuna, edo lagunaren maitasuna ere ez da oso ondo kokatzen edo definitzen, baino Pixka bat, Koldo. Niretzako garrantzitsuena da besteak, hori da liburuaren bihotza. Besteak, besteen garrantzia.
bakarrik ez gara ezer, besteak behar ditu derrigorrez. Hitz egiteko, berotasuna sentitzeko, pixka bat moldeatzeko, besteak behar ditugu. Bai noski, konpartitzea gauza handia da, eta berak esan du poema baten bekaizkeria, eta bekaizkeria noski keri berezi bada, ikustea nola loretzen diren zuhaitzak, ni neroni, Koldo Zubetia naiz aldirikoa naturaren poeta, jotzen naizela, eta goiztetik gauera ikusten dut natura bat, zuhaitz batzuk lurra, eta irakaspen handia da naturaren poesia. Eta nik ere 5 poema liburu ditut, eta orain 6. idazten ari naiz, eta zerbait hartu dut Gabrielen gandik.